Herriko Benta da espazio sozial bat, bertan asmoa da komunitatea eraikitea eta gainditzea askotan gure jendartean badauzen mugak, ez? Gehien bat etorkin edo beste leku batzutik etorretakoak eta bertoken arteko oztopo horrik gainditzeko espazio bat da. Harremanak eta afektibidadea lantzeko espazio bat da eta bai bidai hauetan, trantsizio bidai hauetan bidaiatzen duten pertsona honintzat bide laguntza bat izatea, ez? Osea, komunitate aberats bat izatea, ez? Bizitza onaren aldeko komunitateak eraikitzeko espazioa da. Guretzat elikadura burujabetza lantzea migrazio politiken kontra borrokatzea bezain importantea da. Gure herri lurragaz lotuta egon behar da eta horregaitik dakargu proiektu hau ona, ez? Horregaitik dakargu benta hau ona. Eta horregaz jantziko dugu bai benta, bai atetzea, bai barra bera, ez? Eta horrez aparte, izin behar da espazio politiko bat, hori behargi daukagu, ez? Topaleku bat gure jarrerak berrikusteko egunero eta beste era batzutara harremantzeko. Esan nahi dugun horregaz da, hona ez datorri behar inorbez konsumiduteko. Hona etorri alzara ez konsumiduten eta konparti duten, borrokaiten, berba egiten, irakurtzen edo batzartzen edo danadalako hori. Eta gure asmoa bada, hori ez, hitzaldiak egitea edo dokumentalen edo liburu aurkezpenak egitea edo dokuek jartzea edo, bueno ez, edo musika, osea, ez dakit gau musikatuak egitea, ez? Hori dabe politikoa da ulertzen dugu eta horretarako espazioa izatean bai gure dugu. Bizi gara herri oso anitz baten, baina argi dekogu bakoitzak bere espazio propioak topatzen dituela eta oso zaila dela, gero eta zailagoa gure artean nahaztea, ez? Eta gu nahazketa horren alde egiten dugu, badakigu hor batzuk privilegiatuagoak garela beste batzuk baino eta gure privilegioetatik muga horrik gainditu eta mailaketa horrik apurtu nahi dugu. Gu sartu ginean, topago ginen herriko bat, eukona bere ibilbide oso baten amaiera bat edo moduen ikusten ginen eta argi dekogu proiektu honek hain behar zauela herrikoa argitu, proiektu hau argitu eta itxura aldaketa bat behar zauela. Aldogune egin dugu, argi dugu bai, lan asko dekola, dirugitzi eta lan asko egiten gabizela, horretarako Kristo laguntza egiten gabiz herriko jente ezberdinaren partetik, egiten dugu Kristo ilusioagaz datorrela jentea gure dauelako bai, proiektu barri bat herrian eta aldaketa bat, espazio propio bat, eta horretan gabiz. Migranteak edo trantsizio prozesuetan dauzen personak zailtasun administratibo askoren aurrean topatzen dira, eta horretan, bide lagunak beharrezkoak direz, hizkuntza menperatzen dutenak, eta lehen esan dugu zen privilegio horretatik espazio honik bizi dugu zen personen laguntza behar dauri edo guk horretan sinazten dugu. Eta espazio honetan hori egin nahi dugu, bide laguntza hori emon, espazio seguruak eskaini, eta horrez gain afektu sare bat emotea. Batzutan betzetan dugu trantsizioan dauzen personak behar dutena dela jana, espazio bat lo egiteko, eta holango gauzak, eta benetan behar dena da sarea, behar dena da jentea inguruan eta babes hori, eta hori eskaini nahi dugu. Horrez gain eta taberna jatetze benta hau izakeran, badau lana eskaintzeko aukera, eta lan eskaintza horretan bai, oso importantea da guretzat zailtasun gehiendek izan persona honiri ate hauek zabaltzea, lan eremura salto egiteko eskaintza emotea.